Ikus-entzuleok ongi etorri, zemuzate. Atzoko segi da, gaurko saioa somakin jarraitze dugu. Zer utz zaizue? Ja, prest dago Steam, prest dago jokua, eta atzo utzi genuen lekutik jarraituko dugu. Aurrein baraduta historia hontan, bide batez, euskarazko itzulpenai, bere zuzenketatxo egiteko. Eta konproba ezagun ondo dabilela asuntua. Entzutea eta bar, pentsatze baiet, atzo utzi nun bezalaxe hartu edo gaur ordenadorea, baina, bazpare. Entzutea alda, eo? Tasio? Tasio, bai. Bai, entzutea. Eta bueno, guazen aurre. Ia ze itxura. Bueno, atzoko saioa atzan erreza izan, aspaldin zuzeneko ikin gabe, galdu xamar ebilen itzan, eta bueno, ia gaur fundamentu pixka gai joite da. Atzeko giotarri gogeatzen nahi da, hau atzo haitu gondon. Zuzenketatxo bat hor. Ez dizut utziko neureko ikeriaz jokatzen. Eta ustet hor, ustet esan naizula ez dut neureko ikeriaz jokatuko. Ustet hola zala. Gero esan dunatik, batez ere segidan esan dunatik ustet bere buruagatik aizala, orduan jarrikoet ez dut neureko ikeriaz jokatuko jarrikoet. Ez da erreza, jakitea ondo berezkoa nola dan, da ze, karo, historiaren nolain erraroa dan, da bizkat poetikoa zen interbentzio hori, orduan, baina oso kerezpan hau zuzenketatxoa ondo indago. Bueno, traste hau zer da. Gure betiko omnitula. Bale, hori harrapauta, irekin digu plataforma, beste gabe. Eta guain, Z plataforman, baina ez duko sondo zuzenduko zizior. Kaixo jergi gabon, ongiet hori. Z plataforman barneratzea goaz. Mateunez. Eta uretan segitze dugu, hau notizi txarra da, baina uretan segitze dugu. Eta ez dauko itxuraik aldatuko anik hori, Uretan sartu guinean, gero atera, ez da gizeo, baina azken aldin irutzait jadan hola izango gala, uretan. Bale, hemen zoze dago. Epa! Jokoak baina ez du ia soinuik, ez da? Ai bala, hostia. Oire baldeo. Metrailak ondatuta dago ustet jartzezula. Ustet metrailak ondatuta dago jartzezula. Orduan metra
Edo metraila ondatuta, ez metrailak ondatuta dago. Daude jarri du? Osea, daude ni jarri zuzenketa bezala, baina beak ze jarri du? Dago edo daude? Bai, ba, jokuak, hombre, etzun soinu askoiko, baina entzun inbertzan. Orduan, eske atzo... Kaben dios, volumenakin baduz. Badu, kontu bat azekina, Igo inberkoet. Igo inberkoet jokua, nire mikroa tope dago, eta jokua desente jetxin nun, gero igo egin nula ustet, zitalko esan da. Badu, lata eta zalaparta. Jos. Abertze esate jazu nuen. Entzute alda zeuze. Zuri oso entzute dizu, goratza baino beto. Igual gertu jarrien mikroa, hori da asuntoa nik uste, mikroa oso direkzionala da eta... Entzutea salton... Tik, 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 tik... Bajo itau beak, baina... Zesati azu, jargi? Deus, ez... Hostia, ba igual... Kenduta dago, igual kenduta dago. A ver, jareko ete... Pantalla ikusgai. Eta hemen, a ver... Itxoin hori beste aldetik inun. Volumenan kontrola. Audio mixer, baina ez tezu ikusten. Bi pantalla dauzkateta. Vale, soma, audio stream. Eta hau... Takit, igo ingoitut, baina... Berezola neuken, Configuration... Asunto... Oain entzute zuzaze? Jokuana. Ez dut uste sartzeanik, ez dit markatzen OBS-ek. Kabezatz. A ver, ostia, maigaineko audioa bi, desktop audio... Ostia, zenbat audio daude baina hemen. Noko, bendio. Karo, ez dakit zentzun behar den. Zeuze, bintzat. Ostia, baina berra hautsa, igual hautsa doblatzen nahi naiz. Hautsa bi aldiz hartzea baina argi. Ondo entzute hautsa edo jartzen muko bat auke. Oineko, Vale, hau, orduan fuera. Hau fuera. Gora bi hartzen. Jode, desastre, desastre, ba. Ez dakitze, kristo. Vale, baina ondo berriz. Jode, jokoan audio ez da sartzen. Ba, deu bat zeuze, Dio. Ez dakit nolain, horien sartzeko. Maigaineko audioa bi. Propietateak, gailua lehen etxia. Bai, zeuzein dat. Entzute alda, jokun audioa. Bai. Jode, txoak bat aldo dut, baina... Hoizan, emate honez. Eta hotxare ondo ez, oi hartzuni gabe. Bueno, aurre egiteko pres geha ordu. Jode, hainbeste... Alto xamar zukin aldeatuta. Klaro, eski igotzen nahitu naiz. Klaro, igotzen nahitu naiz aitze etzalako, eta ben jetxin ber. Ea guain. Itzein pixkat alto gota, perfecto. Ez, baina jetxin dut. Artzati ezan, artziritza izun. Esan, lasai, Ze ajusta ben berdut. Baxugi jokua guain. Bai, ondo, ez, ajusta ben berdu. Oin da momentua. Agarroin ziritza izun.
Esan, Oendik baxu balin badago. Ondo? Vale. Epa norbait. Ostia, oen joku, me caben dios, pantailan jokua jartzea, falta bain? Dios. Vale. Dana prest. Venga. Zer deun norbait? Zer zabiltz? Ze baldeukezu jokun bat gomendatzeko edo? Atzo aipatu zenun Monster Hunter Wilds ekin nahi zinela ordenadorekin ezinen bai. Konpundu aldia arazok. Eske ordenagailuekin ez da erraza, Claro, joku berrik, ja txartel grafikoa eta ez da gizeta bakize. Bueno, hemen beste mezu bat entzungo dugu. Super ordenador. Can everyone hear me? Go ahead, Strom. Listen up, all members of staff. The ARC project has caused a lot of arguments the last few months. I'm not going to pretend I understand what the hell Sarang talked about and how his continuity suddenly made sense to kill yourself. For the fucking love of God, or whatever you think is important, don't kill yourself. This place is miserable enough. Don't force your friends to clean up your blood. Rest in peace, all of you. Good? Beautiful, sir. All right, everyone. Show's over. Get back to work. Ostia. Joko honek daukena da, nire ustez. Hasieran hasi ginen historia batekin. Simonek izan zuen istripua, brain damage, ez dakize, juntzan klinika horta. Eta baten, intzun jokoak raust, azaldu ginean mundu hontan, eta esplikazio bila, baina karo, esplikazioak dana mundu honen barreneko gauzak dira, ez dakigu ikusi dauken Simonen aurreko bizitzakin, zeatikoen makina bat geha. Nire gustako asko da luzatzen situazio hori, nik ja zeoze jakin nahiko nuke, baina igual bukaera arte ez dugu jakingo. Ez, emate guen ja beste joku badala, beste historia baten gaudela. Ze ikusi dauke honek Simonen lehengo bizitzakin. Zeatik gaude hemen, zer dago? Ara. Acabo en nada. Bai pertsona bat izango zen da, akabo indago gure jardunakin. Ze nunbait ez, pertsonan izaera arima edo dena delakoa makina batzuta pasau da. Ze dramatikoa. Hoi da, mateun ez asuntua. Baina jokoan rollo hori da, eta egia da fase honei asko luzatzen nahi zitela, zuzeneko egiten nahizelako enteatzen, gaina itzulpenen asuntokin nago. I can figure this out. Ez jarri du, honekin molda? Ez jarri du, honekin molda? Moldan ninteke, o moldan nitzake iritze irakurtzea. Zuzenketa bat zen. Ez dut irakurri. Gauza hauek, epa, inda beharra. Ostia, ez dakit zeba, zintzu berriz behitu, ez berriz eman datzu nitan. Ez dakit zeba, xaguak batzutan bigarren pantalla hartzeit eta dana arrastra bendit, OBS eta. Gauze. Gauzat onbando kinite dituztek xaguakin. Eta guni, ez da
Ez ba, nahi mandetenen. Hostia, a ver. Vale, hombre. Vale. Vamos barura. Lehurrea jungo tegea. Jaun Andreok. Bigarren ate bat. Ez goaz lehorrea. Ilun xamar. Barru. Omnitula hurbiltzea. Eta lehorrea goazen gara. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko bagenen garaia. Suerte Linux. Ezin den, pixkat. Arazoak, Ordenagailu arazoak, Jaun Andreok. Mateu. Arazoak, bauzu ze sudupe Linuxek. Igual soinu txartela diotelako edo... Anyone there? Telefonoare entzun ditut hemen. Well, Catherine, we found Theta. Jak. Sorbengatu, osaz. Pipi entzuten nun, zuek ez dakit, espero zuek etzen nuela entzungo, hori. Ostia. Momentu oso txikila izan da. Ez da bil beti bezain fluido. Igual fiska flipa hori nun resoluzio egon nion egunen. Momentu funtzionatzen zen, baina... Sudupe Linux izer ditan. Jetxin berko jo resoluzio igual. Resoluzio bat bera jarrita bai aixe da bilela. Sarbide daukatuta. Vale. Hemendik etorri gara. Hemen beste zerratzea. Vale, bueno, kontzentra gaita zentazio. Badegu, itzulpena, ordenadorea, testua, zuzenekoa, gauza gehiagik dira, lagunak. Iepa. Zeta gunea iritsi gea eta bertako edifizioaren nola bait esatearen sartu gea. Hori puskatu inleik igual honekin. Nola zan botatzeko? Epa! We're here. Okay, great. Time to hijack ourselves a submarine. There will be nothing stopping us when we have done that. You guys sure have a lot of machines and vehicles down here. What makes this one so special? It's the only transport that can go into the abyss without cracking like a can of soup.
If this is one of a kind, then how did they get the Ark down the abyss in the first place? That's a good question. I suppose they did it the hard way and just walked. Didn't realize that was an option. Kath, what's it like inside the Ark? Is it like a movie or virtual reality? No, of course not. It's, like real life, but slightly better. Pleasant temperature, clean air, good weather. So people in the Ark just walk around pretending it's the real world? You don't have to pretend, it's perfectly immersive. And it can just sustain itself? Yes. Attached to a probe fueled by solar panels, it could survive for thousands of years. That's amazing. Just thinking about the Earth being what it is and us setting out to save the final remains of humanity, it's Heroic. at least it feels worth doing. Here we go. The Dunbat. Ah, damn it. I knew it was too good to be true. What's wrong? It's quarantined. Hold on. We need a security cipher. How bad is it? It's we don't write these things down type of bad. Maybe someone's still around who can tell us what it is. Sure. Let's go with that. I'll just unlock the other doors for you so you can explore the station. Handio, eske nola enteatuko naiz, ba? Itzulpen nahi behira nota beti. Buru askia jartzezun. Beste leku hori, ez zuet izena. Buru askia alda, galdetu jo. Eta inglesean du sustain itself, olako zerbait. Eta hori pentsatzen nik niretzako modu naturala autosuficiente da. Ez da errexat dena jarreta jartzea. Niretzako modu naturalena autosuficiente da. Buru askia, pixkarraro baita zait, baina igual ondo dago, gero konprobatuko etu azpara. Ikastetxearen egoera. Ikastetxea da. Ikastetxe bat da. Euskaraz autosuficientzia. Ja, taki, nire diola esan izan, igual ez da oso... Maila nagusia. Lehenengo maila eta bigarren maila. Looks like all your friends moved downstairs. Why abandon the gate? And the habitat? That's so strange. I don't like this at all. Hau ez zait hilea gustatzen. Hau ez zait bat ere gustatzen izan da. Que se basta a sí mismo, bere buru aski duena, autosuficiente, bere gain. Jak! Eskerrik asko. Eskerrik asko. Baina buru askia ondo dago? Bere burua aski duena? Ez dakit buru askia utzi edo autosuficientea jarri. Bik ondo dago igual, baina. Eske norbaite jarri una hori zer da? Bai. Vale. Vale, ze apuntatu behar du? Ostia. Ez zait hilea gustatzen holako zen esan, ez? Hori da norbait, eluiarren jartzen da. Osea, norbaite jarri buru askia, ez? Eta hori azaltzea. Vale, ondo. Primero. Black Box Beacon. Eta Black Box horiek zer dira? Esan dugu kode bat lortu behar deula. Langileak. Kode bat lortu behar deula. Baina ez dakit hori ja... Hondikan ba... Hondik lortu behar deun, eo? Ahí está. Es que, claro, ahí me este... Berriz? We need to find someone who knows the cipher.
It's the only way to fire up the Dunbat. Vale. Dunbat pizteko modu bakarra da, eta kodea dakin norbait aurkitu behar deu. Oso ondo, eta Dunbat, emategunez Matrix moduko bada. Eta, horrela sartzen genen, ojo, Hostia, igual, buah. Gabon zela dueba. Hau pazital, Gabon. Ba, ondo. Eta, zital, oantxe teoria bat inden dere buron. Dunbatea sartzeko kode bat behar dugu, ez? Eta Dunbat zer den esplikau dut, hola, Matrix moduko badala, eta holako historik. Eta niko antxe kriston teoria egin den buron. Hasieran genden lekua, Simonen bizitza normala ematezuna, aizerpoa izan zuela, ez da gize, hori Dunbat zan. Hori Matrix moduko bat zan. Eta gero mundu errealea atera gea, horrek fallatu zunen zeuzerrek. Zer dutzen, nire teoria? Zital? Bate topatu behar dago. Damba! Salto intzak! Simon! Zer forma fiziko eskasa du. Robotonek. Zer, hoi zertzan? Zer pasatzen ari da lekuntan, Ke pixka, hostia, hemen odola, eta odola. Ez duela garbitu, Falduten nuen gero nator. Earki zitalko? Earki... Why would they all leave this floor? Onda gizula. Get it either. It's like they all just cleared out. Badirudi denak leku aldatu direla. Ze? Hemen bide berria dukeu. Betiko histori hori. A ver, Simon, What's so interesting downstairs? Just labs and offices. Maybe the shuttle station. Should we go check? Rather not. Got a bad feeling about this. Sus mutxarra. Bai, nire bai. Simon robota dela, baina ez da Ieup ekaitza, Ieup Martzel, Gabon deizuela. Ba, a ver, Simon robota dela, pentsa bandu natze. Nola besteanak robot gisa azaltzeian dola. Baina ez dakit, eskua, oza, robota alin ba replikante mokoa da, ez? Beste robotak ez bezala, ze eskua normala auke. Oza, giza esku bat emate dukela. Maybe they wanted to keep close to the shuttle station in case something went wrong. You're really stuck on that one. Gabon. I'm just worried about my colleagues. Lankideak eskatzen naute. Ez dauko hemen baimenik sartzeko. Hau. Jak? Oen bai? Bueno. Pixka beldurra bateit. Sartzak. This is where I did my scan. And all the others, I suppose. You don't remember? My scan was the first. Had to test the scanner before I could start making promises. Strasky, come in. I need help in the lab, the scan room. What happened? Conrad killed himself after the scan. Jesus, how? Maser tool. What should I do? I'm gonna need to tell Strohmeyer. No, please. I'm so close. Strohmeyer's gonna shut down the art project. It's not my fault people keep killing themselves. Catherine, what are you gonna do? It's not like you can sneak a 300-pound body out of the lab. I know. Catherine, are you okay? Not even close.
kontatzen naiz. Ez da nire errua jendeari eman izana bere buruaz beste egiteagatik. Ez da oso txukuna esaldi hori ez. Bateko gazteleratik ezkekarria dela txuraz, karo ingelesetik dago, baina. Que la gente le ha dado por... hori ez. Hori euskaraz nik uste ez da ondo. Pentsatuko dut gero nola jarri. Arraro du. Arazoak identifikatzea. Haure Tasio izu dupe. Txirriporroa. Ba, haure gaizki dau. Router berriro hasi. Routerra berrabiarazi, ez? Ekaitza. Azpimailako ganberan edo mantentze zerbitzuarekin harremanetan jarri. Azpimailako ganbera ze izangoa. Beko kamara, ez? La kamara, ganbera, hala izangoa, ez? Bueno, txatzen. Itzultzaile txipa kendu eta historien ze pasatzean zein berdeten txipa piztu. Vale, router hori hasi ezpun beran, egontezeritzen harremanetan jarri. Vale, routerra berrabiaraztea. Jomerko dugu azpi mailako ganbera horta. Zoi da asuntua. Bitzen nahi hortan pentsatzen lehen. Pilot sheet. Ze hostia dao. Ze hostia dao. Ojo, Ojo, Burmuina, máquina conectado. Arraiak. Ze hostia dao. I see. What? Check the terminal. I just want to make sure. Ze asunto dago. Nakajima Machine. Eriotza eguna, japoniarra. Berg. Kanadarra. Epa! Gu Kanadarra gea, ez? Egilea David Munshi. Nakajima neuro... Epa. Jarret! Ojo! Ojo! David Munshi. How did this... What is this? David Munshi, jaioteguna 1980ko urriaren laua. Eriotzeguna 2078an hil. Ta Jarret? Simon Jarret? Bueno. Kath, what is this? Why do you have a file of me? You are one of Dr. Munshi's templates. A legacy scan. Simon Jarret, 88an jaio, eta 2015ko ekainaren baten hiltzan, eta nazionalitatea Kanadarra. Beraz, hil ginen
Eta oain gure arima makina bat izartu hori da asuntoa? Oze, audio grabazio daude, bestetan ez da guztatzen ez. Kargatu. Bestetan ez ziren. Jarreten audiok. Gure audiok. Eskaner ondokoa. Okay, that's it. Wow, that was fun. That's a relief. Still figuring this out, so... It was freaky. So many lights. What do we do now? Paul and I are going to run tests for a week or so, and then we'll work out a roadmap to your recovery. Well, I feel excited. Can't wait to get back to the living. Sí. We've worked everything out. Everything is legal. Vouched for by Dr. Peak and Professor Way. Oh, that's great news. No big change in medication. You'll be taking an aspirin every morning, but that's about it. Paul worked out a diet with some variations you should try out. You can continue doing physical therapy. Also, there's some extra cardio training every other day. Okay, getting complicated. Don't worry, it's really not. We're going to keep an eye on you every week, so we'll be able to adjust the plan if needed. The model was sound. It should have worked. It's not your fault, David. I really wish things had turned out differently. Yeah, me too. I was supposed to save you. Hey, you got my brain on file. Maybe you can put it to some use. Yeah, who knows? You'd be okay with that? Using it for my research? Sure. It's like a part of me lives on or something. Like a donated organ. You know what sucks about dying? What? The crash. Everything up till now. The brain damage. You guys, everything. It's made my life so much more real. I started thinking about all the things I was going to do. I'd never been more excited to be alive. All that hope. Wasted. Ikusentzuleok. Ikaragarria, entzun dugu, ikaragarria. Ufa. Fuertea, Fuertea. Ba, ze? Argitu da historia, ez? Simon Jarrett hil gintzan. Jakizu hain ze urtetan gauden, 2015 hiltzan. Pentsa Munshi 2018 hiltzala. Orduan... Zurruti gaude, eta guain martxan jaregu. 2069an hau, eta... Zeren, hain beste mejor fetxatan. Eta goita batean hau. Ba... What's a legacy scan? They're historic templates for AI construction. Any self-respecting engineer wouldn't use legacies anymore, but they're great for learning. They come with every development kit. So, my brain scan turned into a template for artificial intelligence. You should be proud. So much for that mystery. No magic or time travel needed. I was here all along. Waiting for someone to shove a picture of my brain into a suit and hit the power button. Nilen bota eten teoria bota dezagun harrika. Ostia, eta ze hori da? Osea, dan argitu da, guantxe bertan. Guantxe bertan dan argitu inda. Ja bakigu, ze pasatzean? Eta ze, aurre imer dugu hemen? Robotzile honekin? Osea, nik... Zuz hori, espero nun Simonen bizitzatik. Osea, gaina inteligentzia artifizial batek hartu. Iska Ghost in the Shell. Eta guain ze, segin behar dugu gure bizitzakin aurrea? Eta fuera? Guain ze, eske... Nik ustet historiko handikan beste giro bat eman berdula, Ze bestela, ja... Bukatu da traman asuntua, ez? Zanet... Nik Simonen lehengo bizitzan begitatik biziet historio, oain makina bat izatek ez den nahi bizitza honekin seginik, makina, zena mundu hau ez zait asko interesatzen. Entzago interesantea zen, ba hori, Welcome to my place.
When I started the art project, I pretty much lived in this lab. Cozy. Baiongo gazo zer gehiago. Vale, eta arazoak identifikatzea. Zer gehiago behar du, Ruterran eta hau lehen ikusi du. Baina katxarro ez, ze katxarro hori zeta hartu, o nahi zenteat. Webcam hori ondo dorko leitzeak nahi. Etorkizuneko webcam hori. Claro, etorkizuna hemen erabat distopikoa da. Hemen egon gehiago ez, danetan arazo iguala amateu. Danak arazo iguala auki erruterrana, ez? Zer? Zertik atera hau katxarroa? Hor sartzeko. Need to fix that mainframe connection. Vale, osea, bera joan behar dugu routerra konpontzea, ez? This is where I would store the ARC scans. Are they similar to my legacy file? No, yours is flatter, if that makes sense, less dynamic. Thanks. That makes me feel much better. Hemen gor daude beste kako txarten harima batzuk, ez? Hostia, hor, kontu baten sakatzeko marrazkia saldu, baina hostia! Damaged. Kaltetuta daude. Broken. Hautsita. Kaltetuta, hautsita. Bust. Ondatuta. Zenbat sinonimo. Oso ondo, Punto no. Beste bat, mesedez. Igual, zangeatzen gehiago. Manporratuta. Hala, hemen egon geha... nik usteet esan duenatik routerra konpontzea joan behar dugula bera. Nik hori inklusio hori atera, Iepa. Oh! Simon, the last report filed by the staff mentioned struggling with something called a proxy. The proxy we killed was blind, just like Akers, but it listens. Careful, we spotted 2 more by the infirmary. What do they look like? Not sure. Seems to be human enough to pass for a crew member at a distance. Tall, dark, and ultimately faceless seems to be what to look out for. Keep my eyes Monstruito bat open. atzetik dago, tekitxi, hori zetan zaudalikoa da. Kaben dios, berriz. Oh! Oh! Beitu zein gehan! Simon! Oh! Amez gaiztoiko kerrena. Kaben dio. Igual amez gaizto bat izango. Simonen brain damage amez gaizto bat izango gana.
Beitu, ze itxura daukau. Ze gustatzen, Ze gustatzen robotu bat izatea, Horreita hori esan izan. The legacy scanner read that was on the computer. What did you use it for? It's a template that has an intelligence pathwork already etched into the base. So, if I wanted to build an AI, I wouldn't have to reinvent a whole model. I would be able to focus on the things that the AI is to be used for. Is every AI self-aware? Do they also think they're Simon? What? No, Simon, don't worry. It's not like we just put people into robots and machinery and let them roam free. That'd be really cruel. It doesn't work like that. Or at least it didn't used to work like that. Truly sentient machines thinking they are people is definitely new. But you kept them sentient for the Ark. Yes, and I basically had to invent the method. Yeah. Simon. Zer bilakatu baiz, Simon. Gillette, alperrik. Gara ilunak Gillette-entzat. So, you're not worried that there are other Simons or Catherines running around out there? Now I am. Geez, Simon, some thoughts are better left alone. Claro, zenbat Simon egoia. Eskaxa honetan, kotxaua. Ze giro mateuki ordu historik, Ez nago konbentzitzen hola jarraitzen. Simonen ala, I wonder what the real Simon would have thought if he knew about me. What do you mean? You do know about yourself. No, I mean the real Simon. The human Simon. Going by your reactions, I'd say he'd be pretty upset. Sartu nahi zulo erre. Mintzat emateu Sudupe Linux pixkate sueltoko da ginela, Momentu txarxamara pasau ditu, baina Vale. Opa. Mundua mundu zaneko argazki bat. Hala, zer da. Hau, oepa! Zea da, menua, sumako menua. Error. Hau itxileke? Handik etorri gara, oso kerizpana, ez? Agarko guna gode. It wasn't Gela's Gela. Guy Conrad. Kaixo. Guy Conrad en Gela. Narrat xamarra. Master Tool Safety. Zer da?
Garaibateko telefonoa. Bueno, garaibateko. Oainko garaikoa, baina. Hau pazital. Ondo gabiltz. Bagoaz aurrea, bueno, gure burua ikusi dugu ispilun, hori gogorra izan da zital. Kontatu indigu edana, ze pasatzean, 2015 hiltzan Simon, oain jakizu ze urtetan gauden, baina 2008 gora. Eta nik lehen bota izuten teoria txarra zen, eta kontatu naiz. Eta asuntua da, Simon hil jintzala, eta oain robot baten barrun sartu dela bere arima edo adimena, eta zein da, hau gai ze hori izango da, gela honen jabea. Nun dala esango zenueke hori? Nundoko etxe horratzen, Eta nahiko gorra izan da, konturatzea robot bat gehala, ispilun ikusi dugu. Eta, susmoa hortze hon, baina robotzar bat, eta nire teoria da, oaindikan giro handi bat egon gala historia honetan. Hau Simonen amets bat, amesgaizto bada, bere brain damageko histori bat, edo bere buruk sortu zoze, ni holako zozarekin nago, oaindik. Duipo kotxea. Kotxea elegantaskoa. Ze kristo? Bai, momentu gorra izan da, oso gorra izan da, bai. Epa. Itxingo dugu. Ondokoa. Nadine Masters. Ez. Magi Komorebi. Brandon Wan, ez. Catherine Chun. Brandon Wan en urrengo. Hey, that's Myra. You want me to bring something? A souvenir? No, just memories. Bueno, gure telefonokide Catherine gela. What's the little projector? Looks homemade. That's my attempt at building a vivarium. It's kind of a proto-ark. Zer da vivarium bat? Egunero kapsula. Testua launok. Emotion Readek makina bat probatu dut gaur. Argi eta argi WoWk usteldua izan zen, baina are garrantzitsuagoa dena itxuraz modu primitiboan muntatua izan zen. WoWk lapurtzeko propio sortu balu bezala. Ura aktibatzean makinak gela emulatzen zuen, baita read ere. Uneren batean eskaneatu egin zuten eta ondoren simulazio moduan kargatu zuten espazio digitalaren barruan. Aurkezpenak txundituta utzi zuen read eta berehala amaitu zen. Nire RA kapsula gogorrarazten didala pentsatzeak beldurtzen nau. Readek aktibatu zuen Vivarium makina disekzionatu ondoren argi dago WoWk nire kapsula proiektua kopiatu zuela Readen simulazioa garatzeko eszena eraikitzeko. Egia esan oso antzekoa da bere eraikuntzan, puntu batean izan ezik. Nire kapsulak neurografo eredugarrietatik eraikitako jende laua hartzen du. Vivariumen garuneko eskanerrak bizirik dirau. Ez dago edukiagatik mugatuta. Readek azaleratu zuen jatorrizko garuneko eskaneatzetik. Vivariumaren barruko Read kopia perfektua zen. Badaukat, gizateria salba dezaket. Errealitate artifizialeko kapsula bat eraiki dezaket. Patos bigarreneko kide bizi guztiei ostatu emateko. Ezin dut jakin nola funtzionatu zuen Vivariumarekin, baina WoWren eskaneatze teknika errepika dezaket pilotu eserlekuak erabiliz. Prest daude behar diren danbor elektromagnetikoekin. Uste baino errazagoa izan da, pilotu eserlekuak dagoeneko konfiguratuta daude, difrakzioa eta eskaneatzea harrapatzeko behar den energia
handia ahalbidetzeko. Bibarium bada animaliak edukiteko kutxa, akuario bat bibarium mota bada. Eskerrik asko norbait, eskerrik asko. Susmo dut, wow, denbora batez eserlekuak erabiltzen ibili dela guri eskaneatuta lapurtzeko. Ez ondo ulertu hori. Eserlekuak erabiltzen ibili dela guri eskaneatuta lapurtzeko. Takitu jondo daun, edo ez deten nik oso ondo harrapatzen. Uste dut horrek azaltzen duela zomorroen kontua. Wow-ek pilotu eserlekua erabili duten eta makinen adimenerako oinarri gisa erabili dituzten jendearengatik eskaneatuak lapurtu omen dituzte. Ufa. Pixka liosoa, ez? Pixka liosoa. Nahiko nuke txukunago utzi idatzi da hau, baina nola ez deten ondo ulertzen, naiz kapaz ikusten. Pilotu eserlekua erabili dituten eta makinen adimenerako oinarri gisa erabili dituzten jendearengandik eskaneatuak lapurtu omen dituzte. Eske galdu ite naiz bidean, galdu ite naiz. Taldearen erreakzio harrigarriro positiboarekin ofizialki hasi dugu Arka proiektua. Aurkituko ditugun guztiak eskaneatuko ditugu eta kapsulan kargatuko ditugu. Ondoren, espaziora jaurtiko dugu kainoi espaziala erabiliz. Ederra da pentsatzea zerbaitek horrela bizitzen jarraituko duela. Mark Sarangek bere buruaz beste egin zuen eskaneatu ondoren. Mundu guztiak bere buruaz beste egin beharko lukeela iradoki du. Horrek arkan sartzeko aukera emango liekeelako. Ez dakit nola funtzionatuko lukeen. Eztabaida asko sortu zituen langileen artean eta dirudienez nire errua da. Strohmeyer ez dago pozik nirekin. Espero dut gauzak lasaitzea. Vale, bere buruaz beste egitegue arka horta sartzeko, ez? Azken finean bizitza hobe bat eukitzeko. Bueno. Testu pixkate zaila, nik uste horre hobetu lehikela, itzulpena, baina nola ez daten ondo harrapatzen, pixka galduta nago. Ez denekin, ez denekin guzti saldi bat esateko, hola jarreko nuke. Alde hortik, hostia. Ki tonto bazen garrita. Normalan ez da objektu gartzeko joku bate. Osea, momentu puntualetan behar dira objektu importantek, baina gainontzen kajoia goitzek ez dakit zentzu asko duken, ze goitzapena kola gauza bai, baina bestela ez da hor balak aurkitzen dituzula eta zea eta bestea Resident Evil bat ez dela edo. You have a lot of toys. Justo asko kif. Gehiago deskriptibok dira objektuk, ez? Epa. Your teddy bear could use some repairs. Toby always breaks. He's top heavy, so he keeps falling over. Oso Blade Runner hau, falta zian JF Sebastian en 80. Buenas tardes, JF. Catherine Kusul. Vale, urrengoa. Javid Goya. Javid. John Strohmeyer. Mark Sarang. Javid izena asko gustatzen dut. Kaixo Javid. Ea ba. Lagun maiteak hau irakurtzen duzuenean arkan sartuko nintzen. Azaldu duan bezala,
zure eskaneatzea osatzen ari den bitartean, bizitzeari utziz lortzen da hori. Catherine ez izutzeko isilpean egingo dut hau, zianuro gatzak txikile batean tolestuz eta ikusi aurretik hauan sartuz. Amaiera iragartzen duela entzuten dudanean, nire eriotza azkarra murtxikatu eta piztuko dut. Zast! Nire eriotzari buruzko egia jakiten duzuenean, jakin dezazuen nahi dut ez dagoela inolako tragediarik deitoratzeko. Hau garaipen bat baita. Aholkatzen dizuet gauza bera egiteko eta nirekin bat egiteko arkaren barruan. Aditasunez, Mark Sarang. Joder. Asunto fuerte da hau, Haiko joku mortitza alde hortatik, Nature of Identity. Nortasunaren izaera. Pertsonari buruzko galderak nortzara, zer esan nahi du gizaki izateak, zure gorputzak eta inguruneak mugatzen edo definitzen zaituzte? Ideia konplexuei heltzeko ikuspegi bat, praktikoek zure galderak baliogabetu gabe eta espiritualek mitifikatu gabe. Liburu interesgarria da. Liburu honetan Paulina Martinuk, Pragako Charles Universityko filosofiako katedradunak, pentsalari handien historian eta nortasunari buruzko ideietan zehar gidatzen zaitu. Bole. Lauria. Zer du da? 9:30. Bueno, gaur ez geha ataskau, ondo goaz gaur. Beste testu bat, Venga, animotazio. Mark Sarang. Sarang jauna, enpresa pozik dago bere arrakastaren berri izateaz. Wow, espazio osoan egoteagatik. Estazio osoan egoteagatik. Hau ez da oso txukun. Ez da nola hobeto jarri. Sarang jauna, enpresa pozik dago bere arrakastaren berri izateaz. Wow, estazio osoan egoteagatik. Nokoela, Salio gaizki du, baina karo, ez dakit zesan nahi duen berez. Aukera paregabea dela baloratzea espero dugu. Eta bere esku dagoen guztia egitea, misterio honen xehetasun guztiak esploratu eta ulertzeko. Horretarako, ziurtatu behar duzu Johan Ross, doktoreak, alfako wow-a kanpoko interferentziarik gabe zuzendu eta azter dezakeela. Larrialdietan Julia Dahl de Omikroni edozein aurkakotasun indarrez kentzeko esan diezaiokezu, naiz eta muturreko ekintzak saihesteko ahalegin guztiak egiteko eskatzen diogun. Joder. Wow, gai garrantzitsua eta garestia da, eta ustekaberik gabeko garapen egonkor bat egitea espero dugu. Joseus. Ez que, hostia, pixka komplikatu da jokua, Ez da itzulpen erreza hau. Komplexutasun handiko testu geha batzutan, da. Nine pixka galduta gatzen ez. Horre burua pixka nekatu eta egun guztin zehar, eta ez gaiatu kondizioiko honetan igual. Ups. Ostia, hemen informazio asko jasotzen nahi geha gaur, Beitu, beste historia hauen azterketak daude. Hor formulak. Ze pasatzea, asunto hiekin. Ze pasatzea. Zartzen, no? Cham Lab. Esplikazio gai horretau, Hemen aztertzen nahitu dira asunto hori. Baina, nik uste ja irakurritu dugula testu guztik gelantan. Kontuz. Mark Sarangek informazio asko eman diogu. John Stone Mayer. Ez, txon, handik etorri gara. Orientazio arazo batzutan. Robin Bass. Martin Fisher. Robin Bassek zer dion.
Kaixo, Robin. Familia bat egin da, eguzkiaren aurrean. Denak hiltzen ari gara, dena den. Era bat onartzen dut. Sarangengan eta jarraipenarengan fedea dut. Epa! Hauze. Sarangengan kutsibiri. Hostia, ona hori. Hauze, Epa. Miau. Epa, ojo. Joder. Ate hori. Hostia, behitu hemen zarraski ondan, Odola eta... Epa. Hemen zarraski itzela onda, Bueno, Martin Fisher. Argi bizkat edo Bueno, hemen eskua sartu behar dugu Beti ez dela, traste hortan What the hell are you doing? I know it looks bad, but it makes me feel a lot better. Helps me focus. That's... I mean, that's the wow you're hooking up to. I need it, okay? I wouldn't have made it this far without it. Let's just keep going. Wow hori ez dut nigan. Wow asunto hori. Vale, hemen kristala buskatu dugu. Ez? Ez batzen zegoetu izan harrika botatzeko. Hasieran keston fijazio neuken harrika botatzekin. Eta ero ja... linterna nuke Vale, hau zanele bat azan, ez? Ba, ez da usten, Linterna... Y-koa botoiakin. Ba... Guk hau dena esploratu edo, eta... Eta ez da nobedadeik, Bera jamarko dugu ruteran historia horta? Hemen igual zerbaitin dugu, Hostia, hau pixka beldurgarria da, Leku, hostia, hau ez dira gure.
afaltzen joa, animot ondo segi, ilargi. Ondo agizula, ondo afaldu. Zein etorri zego, contradictory limitation. Boto bat sartu. Oso aproposo, jokontzat. Zer du, nik uste hemen utzikotela. Gorkoz, bemarra horren gutxi. Bai, maitu zen gorko saioa. Bera junberko ala esango nuke. Ez dakit hemen dana bitu eta... Ba, ez da. Hemen behar. Ez dakit panika. Bai. Bera jutea la kontua. Router historio eta routera pizten bertzala eta baina eskin lehen hori eta ez da routerek ikusi hemen ez gehan Vale, hemen da routeren asuntua Vale, hemen utzeko turungoako gogoratzeko bera joan behar dela Gorde, eta irten Epa Bai, ziur, oso ziur nau Eta ikusentzuleok, eskarrik asko Gaur hemen izan zaten hoi Jarki norbait, Zitalko, Martzel, Ekaitza eta lagunak Eta norbait Eta oso ondo Datorrena brutala da Bai, ostia, ojo Gokin gatzen naiz urrengoko Gaurko saio oso politxe izan da Informazio asko bildu deu Gaur Historik aurre egin du gaur Aurre egin du latz Eta jarraituko deu saio motxamara egiten naiz aldetenetan eta gustua segitzeko mon urrungo egunetan bihar ezin da baina ostia lehena kaso Launok eskarrik asko horri izan zatelako Zital, isu danak sartuko ditute zean, zure webgunen eta YouTubeko eta PeerTubeko ikusentzulei beti bezala agur beroenak ondo izan eta laster arte launok